gaur ekainako 20 errefuxiaten eguna omen den honetan atera gara kalera salatzera nola Espainiako gobernua eta Nafar gobernua ez diren betetzen ari zera Europako batasunarekin sinatutako akordioa. 300 zera pertsona errefuxiatu etortzeko ziren Nafarroara eta hori lotsagarria izateaz gain ez dire betetzen ari eta bakarrikan 35 ailegatu dire. Hori dela eta ikusten ari zarete hainbeste aurki utzi. Iruña harrera iritik, bueno, egiten ari garen lana, bikoitza da, alde batetik presionatzen ari gara Bizkaiko bat instituzioak bete dezaten beraien konpromesuak eta benetan gure hiria zera hiria anitza bihurtu dadin eta beste aldetik sensibilizazioare lantzen ari gara eta salaketa ezea holako ekintzen bitartez eta baita ere uztailan 14an joango gara bertatik bertara Melillara, hori baita gure hegoaldeko muga eta bertatik bertara ikustera han dagoen egoera giza eskubideen alde eta Espainiako estatuaren zera kontrol migratorioen politikaen kontra. Chao, punto.